laudion lapurretak daudela, segurtasunaren pertzepzioa kolokan jartzen dutela herritarrek eurek. Zerbait heldu da udalera? Bai, heldu da. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela zehaztea edo azpimarratzea, kasu honetan, bergogoratzea Laudio herri segurua den. Eta hau ez da diskurso hori. Planteatzen dugunean Laudio herri segurua dela oinarritzen gara orain arte izandako dato objektiboetan, delinkuentzia tasetan, eta normalean gure herria bataz besteko langa horretan betik egoten da. Horrek ez du esan nahi, herrian gauzak gertatzen ez direnik. Eta kasu honetan, kasu konkreto honetan, lapurreta bolada bat egoten ari da. Ez dela lehenengo aldia, Laudion horrelakoak gertatu dira aurrerago, aurretik, eta orain horrelako kasu batetan gaude. Orduan, niretzako oso ulergarria da, eta normala da, horrelako kasu baten aurrean gure segurtasunaren pertzepzioa aldatzea. Beldurrak eraginda edo denalakoa. Baina ulertu behar dugu lapurreta bolada batek eta gure segurtasunaren pertzepzioak ere ez duela gure herriaren segurtasuna jokoan jartzen. Jarraitzen du izaten segurua herria. Baina dena den guzti honen aurrean zer gertatzen, ez? Nola erantzuten du instituzio batek. Kasu honetan, harreman interinstituzional bat egon behar du, dagoeneko martxan dagoeneko aplikatzen da, jada egiten da, eta jarraituko duguna egiten, ulertzen dugulako gure ardura eta gure kezka instituzioetatik hori izan behar duela. Dena den, iruditzen zait oso garrantzitsua bereizketa bat egitea edo hausnarketa bat egitea. Kasu guzti hauetan. Iruditzen zait oso garrantzitsua segurtasunaren gaia mahai gainean jartzea. Oso interesgarria eta oso egokia da. Inkluso kasu konkreto honetan lapurretan boladaz egitea. Baina pentsatzen dut oso garrantzitsua dela ere, jakitea bereizten, eztabaida bat eta kutsu arrazista izan dezaketen komentarioak edo diskurso arrazistak. Hauek, ez eztabaida bera, segurtasunaren inguruko eztabaida. Baizik eta jarrera arrazistek bai dutela ere arrisku bat eta bai direla kaltegarriak gure herriarentzako. Orduan, pentsatzen dut hori ere kontutan hartu behar dugula gai honi heltzen diogunean.